arrazoi akademikoak egon daitezke, baina baita ere sozialak eta familiarrak, bai? Eta honen atzean dago eskolako eta gelako arauak, nolako kudeak eta egiten dugun honetan, metodologia oso importantea da, erabiltzen dugun metodologia eta irakas estiloa. Claro, claro, metodologia eta irakas estiloa, kasi-kasi kola iglesia hemos topado. Nork esaten dio irakasle bati, behir irakas estiloa ez dela egokia. Edo erabiltzen duen metodologia ez dela egokia. Ikerketa, egindako ikerketa batean, DBH-ko ikasleek esaten zuten, el 64% del alumnado de secundaria verbaliza que se aburre. Ni aspertzen banaiz, pues azten ez, zarata egiten, y lo que sea. Claro, orduan, eske, igual irakaslan estiloa eta metodologia, pues... Ez bakarrik ikasle disruptiboak daudelako, eske daukagun ikasleria, eske desberdina da.